txikia da hizkuntza ere, eta uste oso garrantzitsua dela guk hizkuntza hitz egitea eta euskara eramatea dagokion mailara, ez dagoelako dagokion mailan. Oraindik ere hauteskunde kanpaina honetan, batetik eta bestetik hauteskunde kanpaina oro mai gainera ekartzen dizkiguten diskriminazioaren diskurtso batzuk kaleratzen dira eta nik uste dut kontrakoa dela eta egin behar dugula indarra euskara ere bere mailara eramateko. Kuriosoa da, beste egunean Rufianen interbentzio ikusi nuen kongresoan. Oso polita iruditu zuten esan zionean, zuek zarete monolinguek, bilingua ganen nahi, trilinguak izateko eskaintza egiten diguzetenak, ez? Eta orduan, iruditu zaidan oso eskema polita, ez? Hortik abiatutan, iruditzen zaidana da, nola bilingue batek egin dezaken monolinguismoaren aldarrikapena Euskal Herrian. Bai, horrek usten hau, zur eta lur, eta ezin dut ulertu ere egin, nik esango nukena da, egin dezagun beste froga bat, saiatu gaitezen berriro ere, urte asko pasa dira, beste aukera bat, baino, zatozte euskarara, ze zoragarria izango da, jasoko duzuna. Eta gero nazionalikus pututik egin dugu beste gauza bat, nik oso ongi iruditzen zait inglesa ikasi behar dela, eta jendeak inglesa jakitea. Baina nik uste dut, hemen, herri perspektiba batetik, jendeak frantsesa ikasi beharko lukela. Bestea beste, badielako euskaldun asko, frantsesa bakarrik dakitenak. Eta bai uste dut, horretan ere, bere garaian, guk frantxesa ikasten genuen, baina ikastoletan inglesaren aldeko apustu egiten. Nego zondo iruditzen zaten, baina zergaitik ez lau hizkuntza menteratzen duen. Ikasten dute orain jagurumeek, inglesa frantxesa, gaztailania eta euskara. Euskara zabi direnek behintzat, nire semek ala egiten dute. Eta nik uste ere hori oso garrantzitsua dela. Baita euskara bera ezagutzeko ere, entzuzen ere beste hizkuntzatatik jasotzen duen kutsaduran, badirilako hitz batzuk askoz ere hobeto ulertuko ditugunak, Zuberoan, Nafarroa beherean edo Lapurdin, beste hizkuntza hori ere jasunda, ez da? Eta gero, bada jende bat, hizkuntza ezagutzen ere arazo bilakatzen duten, hori bai dela, gauza, arraro xamarra, ez? Zein iruditzen zaio gaizki hizkuntza bat, jakin beharrean hiru hizkuntza jakitea, hori da guk egiten duguna apustua. Eta orduan, nola ulertu daiteke hori termino kulturaletan arazo bezala.